Eixo, Irai, zelan dautaldia, ez daki fiziko, konfiantzaz, imaginatzen dut, igual, denboraldiko aste honena izan dela, fizikoki, ez dakit, zelan zauzie? Kaixo, egunon, bai, konfiantza aldetik lehengo eguneko garaipenarekin handiagotu egin dugu, konfiantza bagenuen, baino, emaitza positibo bat ateratzen dezunean, plus bat lortzen duzu konfiantza aldetik. Fisikoki ere ondo gaude, talde guztia dugu disponible, egia esan, aste honetan bai jetxi dugu pixka bat entrenamendu kopurua, jakin da, beste bidei bat genula, beste partidu bat etxetik kanpo, aurkari gogor baten aurka, eta hor pixka bat jetxi dugu kargaldetik, jakin da oraindik asko gehatzen zaigula, hurrengo astea ere luzea dugula, ze larun batean jolasten dugu aste honetan eta hurrengoan igandean, orduan hor pixka bat ekilibrio puntua saiatu gara bilatzen, eta taldea ondo eta gogotsu beste behin. Real Madriden kontra jokatzeko, fisikoa, konfiantza, jokua, danetatik behar da? Bai, danetatik aurkari haundi baten aurka jolasten dugu bihar beraien zelaian, Real Madrid bezalako talde bat, nun oraintxe bertan liga bakarri dauka jokuan, ez dago kopan, ez dago Championsen, orduan denboraldi hasieran bai izan zituen partidu asko asteazkena larun bata, orain daude momentu batean nun partidu bakarra prestatu behar dute, eta beharko dugu Eibar oso kompleto bat bihar Di Stefanon, emaitza positiboa batetik gertu egoteko, bai mentalki, bai fizikoki, eta batez ere defentsiboki, eta ofentsiboki ditugun aukerak ere aprobetxatu. Lehenengo itzuliko partidu hori Real Madriden kontra agian zuen erreferentea izan da, ero, bentsate, zuen punto de inflexión ero deitzen dana, ze Madrid espero dozue oinguan, hor zazpigarren jardunaldia bakarrik, ez, orduan? Bai, azkenen, inflexio puntu desberdinak izan ditugu denboraldian zehar, baino bat edo lehenengoa bai izan leike Real Madriden aurkai genuen partidu hori etxean. Hor konturatu ginen aurkari potenten aurka ere kapazak erela lehiatzeko eta partidu honak egiteko, hori egin genuen lehenengo partiduan, eta orain etxetik kanpo espero dugu partidu oso antzerako partidua, ez? Da talde bat nun jokalari desekilibrante eta onak ditu, igual atake organizatuetan ez da hain ona edo ez da behaien helburua, baina bai egaleko jokalariekin atakeak bilatzea, jende askorekin iristea arian, ekipo vertikala, nun bere baloiga bere ez dizu zen denbora asko pentsatzen, hasi que, esperientzia dakagu lehenengo partidutik, aurreko astean partidu txarra egin genuen Madrid Club de Futbolen aurka lehenengo partiduan eta bigarrengoan hobetu nahi genuen, oraingoan hobetzea zaila izango da, baina horretaragoaz bilar. Kostian justo Madriden kontra jokate horretik Granadak irabazi zeban, taldiak basekan arriskua galdu eskero, jetxera postuetan amaitzeko jardunaldia. Ez dakit, jokatu horretik emaitzak begiratzen badozue, nahiago badozue ez begiratzia, azkenean, Granada reakzionatzen ari da, eta garestitu indao pixka bat permanentzia, nahiago badozue ez jokatu jakin barik amaitu arte behintzat gertatu dan beste zelaixetan? Martxoan gaude eta oraindikan lasai egon behar dugu beste emaitzak ze garrantzia eman behar diogunez. Puntu honetan gure taldeari eta gure partiduei eta gure emaitzari eman behar diogu garrantzia. Ze azken finean ikusten ari gara oso lehiakorra dagola dena, goiko postuetan Championse burrukan daudenak alde batetik, gero beko postuetan gaudenak baita ere dena oso lehiakor dago, bai, Granadak irabazi zuen, baino adibidez gure garaipenarekin de bai, eta Betisen berdinketarekin hor sartu gara orain
talde asko burruka horretan, ez? Gu hasieratik argi genekagun zein zen gure helburua, eta hor daude oraintxe bertan talde batzuk nun beraien helburua etzan hori, eta orain bapatean aurkitzen dira hori izango dela behaien burruka eta helburua, ez? Orduan, gu gure partiduak egin behar ditugu, gure puntuak atera, eta beste taldeak ikusiko dugu zer egiten duten, eta zerrez azken finean talde asko gaude hor, eta gulase gaude, gure prozesua, gure hobekuntza geroz eta handiagoa da, baita ere hitz egiten genuen, bigarren itzuli honetan genitula atera puntuak goiko edo top 10 horretan dauden taldeen aurka, atera ditugu 3 puntu lehengo astean, puntu bat Levanteren aurka, beste puntu bat Levante Las Planasen aurka, oraintxe bertan 5 puntu gehiago ditugu lehenengo itzulitik konparatuta, eta horretan segiko dugu, ez? Azken finean, ze emaitzak ateratzen ditugun guk, beste taldeak segurazki puntuak aterako dituztela baita ere denboraldi bukaera arte, baina gure helburua da behaile baino puntu gehiago ateratzea. Bueno, Yera, yo entiendo que el equipo cuando funciona pues es difícil tocarlo, pero bueno, pues apenas se ha visto a Van Dorsen desde que llegó, no sé qué planes hay respecto a ella. Sí, al final, pues bueno, cuando bien has dicho, cuando el equipo funciona o el 11 funciona o las jugadoras funcionan, pues es difícil mover el árbol, como digo yo, ¿no? A partir de ahí estamos contentos con Eva, entendemos que bueno, que se necesita un proceso de adaptación, donde bueno, muchas jugadoras llevan juntas y en este caso conmigo trabajando en la idea de juego pues desde la temporada pasada, con lo cual no podemos pedir que en 1, 2, 3 meses se aprenda o se interiorice todos los conceptos del modelo de juego que otras jugadoras han necesitado 16 meses, ¿no? Entonces, estamos contentos con Eva, es una jugadora que nos está sumando, es una persona muy buena, muy humilde, muy trabajadora, que ayuda en el día a día, cada vez se está adaptando mejor y está entrenando mejor. Y a día de hoy pues no ha tenido esas oportunidades en minutos, pero ya está ayudando al equipo. Con su llegada ha habido compañeras que han mejorado, que han apretado más porque hay una competencia más y eso también es positivo para el equipo, ¿no? A partir de ahí con Eva, en este mes de marzo que nos quedan 3 partidos, seguro que tendrá más minutos y oportunidades que lo que llevamos de año.